Aran eta biok ezagutu ginen akelarren, egin nuen lan elkarrekin, eta nik uste dut hori dala eta Paulek deitu zigun, ez? Berriz ere elkarrekin lan egiteko bere pelikulan. Orduan, lan egiteko modua, holan labur bilduz, gutxi gora bera izan da, nola hainbeste musika dagoen filma honetan, hasieran eta praktikoak izateko ginenuen banatu pixka bat, ez? Batez ere pertsonaika, ez? Ez zurita baltze, ez zuk kristauak eta zupaganoak, ez? Banik egin nuen pizkatxo bat Mariri dagozkion ahotsak. Berak egin zuen Mariri dagozkion kobazuloen eszena. Gero denbora guztian goiazen trukatzen artxiboak, ez? Gaude izendatuta jatorrizko kantu honen ari, pizkatza saltzeko kantu horren letra ja zegoen gidoiaren barruan. Zazkenean moduren baten bertsoiek biltzen dute, ero labur biltzen dute pelikulan kontatzen den hori, ez? Paulek bazituen idatzita bertsoak, eta zeuzkan buruan hainbat melodia tradizional. Eta azkenean, melodia tradizional horrei tiraka komposatu genuen hori melodia hori. Osa, bertsoiek daude hasieran eta bukaeran, hasieran abestintu abeslari profesional batek, mezzo batek, eta gero bukarako horiek abesten ditu Edurnek, Azkarate, osea protagonista bera, Iratik abesten ditu. Bueno, ba, Iratiren soinu banda, alde betetik dauka zuzendariak eta pelikulak berak eskatzen duen epikotasun hori, horretarako daukagu soka orkesta osoa, metalak, timbalak, ahotsa, koroa, ez? Gero badauka bebai, hain klasikoa ez diren atalak, ahotsei dagokionez, mundu magiko horri lotuta, nik inspiratu nintzen asko eta asko entzun nuen 21. mendeko musika bokala. Ezakit entzuleak badakien zenbaterako lana den. Eta musika, karo, eske segun ze proiektutan, segun ze pelikulatan, dana bezala, batzutan pixu gehiago dauka musikak edo gutxiago, ez? Nola moduren baten beste plano baten dagoen, igual, kostatzen zaigu pixka baloratzea edo, ez? Ezakit, betikoa, ez musikarekin kontatu daitekena askotan imaginakin baino gehiago kontatu daitekena da, orduan nola ez baloratu musika, ez? Baina egia da pelikula bakoitza mundua dela eta musika egiteko modua eta musikaren eskuartzea pelikulan eske oso desberdina da, bai. Betiko galdera da, ez? Goia jasota gero, lanez gainezka, ez? Eukiko duzu, ez dakizen bat proiektu eta denak atejoka eta, ba, ez? Eta itzegin izan dut, ez? Pues adibidez, Eneko Sagardoekin o Fernando Franco berakin, ez? Nola, askotan, beraiek ere jaso izan dute bere lehengo goia eta gero horrek ez du nahi esan nola baita lana ziurtatuta dakazu. Ba, orain ari naiz, bueno, pizkat bukarako prozesuan, ja maketak osatuta eta hon jan maketak moduren baten hobetzen, sobretodo denotxe Victor Iriarteren pelikula. Niri asko gustatzen jata. Oso desberdina beste pelikuletatik, bai prozesua, bai pelikula bera. Gero ingo dugu Arantzazurekin batera gaura, eta gero Aritz Morenoren Moskaz. Horren ere asmoa da gehiago jotzera txelua, eta katideia batzuko lan txeluakin, beti nire Gildur Guadenoti maitea hor referente, bezala. Bai, asko gustatzen jata, baina oso nekeza da, eta oroar jende guztia, osea, kompozitori guztia gaude oso nekatuta oso lan zaila da. Fantaseatzen dut, hau lagatzeakin, ez dakit posible izango den, ze karo, gero dator proiektu bat guai dagona, eta nire eski zinema asko gustatzen jata, ezin dute, hori holan da. Ez dakit, baina ez donai hiltzea beste disko bat egin barik.